Eusko Jaurlaritzako gudarizen eta eratu barik haue. Bago ezan batallon batzu fenomenak, baina eratu barik. Baina hemen aurreitzenak onartek ipuzkun zierri zen zintzen eta sozialistak, komunistak eta gero Asturianuk egu ezan tartik. Eta Asturianuk zin dinamiteruk. Eta hortik aparte zapadora. Gero, euskal gudaroztik ez dut zapadore asko. Eta akarriko aziako trintxerak eta hemen aziako trintxerak eta hamen konkretamente ez, baina Asturian duk izitu ezak. Hamen eibartarrak egin izin. Eta hau eitzeko, ez duna minioz, sistemi edala, minetan erabiltzen den sistemi. Baina karri ben, mehaztaldeko jitzen. Eta, erabak... Horrengo ikerriko nahi, interneo. Hauzetan eurek eukiben.